Eta eskerrak batez ere Aureliari, Olgari, Mikeli, batez ere hori ikerlari gazteen mai inguru batean nagoelako, ikerlari gazte, ezin asmaturi nabil, oraindik bietako zeinetan, sartzen naizen ondoen, edo sartzen oten naizen bietako batean ere, baina tira. Mikelek ongi esan bezala, bai, katalanera itzulitako euskal literatura ikertzen ari naiz, lehen bailen bukatu nahiko nukeen tesi batean, kotutela batean hain zuzen ere, Unibertsitate Autonoma de Barcelona eta Paue eta Aturrialdeko unibertsitateen artean. Ikerketa gaia hain zuzen ere, kasu berezia dela esan dezagun, itzulpenak euskaratik, gaztelaniaren kasu esan dezagun berezi eta ia bakan horretatik aparte, hizkuntza hilkorren artean, bigarren hizkuntza bezala agertzen zaigu katalana. Hau da, euskaratik gaztelaniara noski itzultzen da gehien, 800 eta ez dakitzen bat 50 liburu edo daude itzulita, baina gero bigarren hizkuntza bezala, hizkuntza hilkorren artean lehen hizkuntza bezala katalana agertzen da, esan dezagun frantsesa, Euskal Herriko hirugarren hizkuntza ofiziala edo mundu mailako hizkuntza ofiziosoa den ingelesaren aurretik. Beraz, bada zerbait eta da orain arte ikertu ez den eremu bat, euskaratik katalanerako itzulpenen eremu hori, naiz eta egin den artikuluren bat, adibidez Eli Manterolarena eta bar, baina nik uste egin sakon tesi moduan behintzat ez dela egin orain arte. Egin behar izan nuen lehen gauza noski, korpusa zehazte izan zen, hau da, ze liburu iker daitezkeen gai honetan, ezta? Eta korpusa zehazterak orduan, ezagorri batzuk finkatu nituen beste zer baino lehen, euskal literatura, tiragian kontestu honetan esatea erredundantea litzateke, baina pentsatu katalanez idazten ari naizela tesia, beraz, literatura baska terminoa izan daiteke ambigua edo bentsat gatazkatsua, segun eta ze kontestutan, baina nik euskarazkoa izango zela erabaki nuen, hau da, euskaratik katalanena egindako itzulpenak. Gero, aro garaikidean egindako itzulpenak izango ziren, azken 40 urteetan egindakoak, besteak beste aurretik zer gutxi egin delako, badut identifikatuta 1971eko itzulpen bat, 15 egun urgainen nobelarena, baina gauza oso arraroa izan zen, eta handik 20 urtera arte beste itzulpenik etzen egon, 1982 arte, Arantxa Urreta Bizkaiaren Zergatik Panpox itzuli zen arte. Beraz, azken 40 urteetakoa, eta helduentzako literaturara mugatuko nuen korpus hori. Kanpo utzita batez ere aurrentzako literatura. Aurrentzako literatura katalanez ere ugari dagoena eta segurazki hobeki ordezkatzen duena euskaraz idatzi dena ere. Baina ulertuta beste dinamika bat jarraitzen duela aurrentzako literaturak mugatu nuen ikergaia helduentzako literaturara. Helduentzako eta gazteentzako literatura ere. Elkar uler dezagun, adibidez Atxagaren ez dakinik Behi Euskaldun bate memoriak edo Sara izeneko gizona hoiek ere bai, barruan sartuta nolabait. Eta gero azkenik, liburu fisikora mugatu dut ikerketa, naiz eta sarean ere bazken aldian gero eta ugariagoa diren euskaratik katalanera egindako itzulpenak. Ezaguarri hoiek finkatuta guztira ateratzen dira 51 liburu. Ez dira asko ere, pentsatu azken 40 urteetan egindakoa dira, beraz, bataz bestekoa ateratzen oso erraza da, ez? Eta hemen adibidez, azken itzuli diren azken hiruak azalak jarri dizkizuet. Beraz, 50 liburuko korpusa oso anitza, askotariko generoak, noski nobelak, narrazio motzak, poesia, saiakera eta bar, baita antologiak ere, gauzak esan dezagun euskeraz originalki existitzen ez direnak ere, hau da antologiak, narrazio bildumak, poema bildumak ere bai. Eta orduan, kontua da korpus hori ze ikuspuntutatik ikertu, edo ze ikuspuntatik aztertzen hasi. Adibidez, galdera interesante bat iruditu zitzaidan zergatik itzuli den euskaratik itzuli dena, hau da zergatik nola osatu den korpus hau, eta ez beste zerbait, ez da? Eta zenbateraino datorren bat itzuli den hori euskal literaturaren kanonarekin, ez? Zergatik jakiteko, lehenik jakin beharko genuke zer itzuli den,
eta modu azkar batean esateko, katalanera gehien itzuli diren euskal autoreak dira, hemen pantailan agertzen dizkizuen hauek, ez? Beste guztien aurretik, noski, guztira 12 libururekin, Bernardo Atxaga aurkituko genuke, gero atzetik distantzia nahiko handira, Kirmen Uribe eta Joseba Zerbendia agertzen dira, launa liburu dituzte itzulita, gero Miren Agurmeabe 3rekin, eta azkenik Unai Elorriaga eta Koldo Izagirre 2 liburu dauzkate katalanez. Eta gero dago, liburu bakarra duen idazle sorta luze bat, ezta? Baina hauek dira gehien itzuli dutenak. Argi dago euskal idazle batzuen kasuan, katalanez azpi errepresentazio bat dagoela esan dezakegula, ezta? Adibidez Koldo Izagirre batek iaz arte liburu bakarra zuen publikatuta katalanez, iaz beste bat publikatu zioten, eta orain behintzat 2 dauzka, ezta? Eta beste idazle batzuen kasuan, nik uste dut justifikatzen zaila diren absentziak dauzkagula. Ramon Saizar Vitoria bat, edo Angel Ertxundi bat, edo Itxaro Borda bat, Eider Rodríguez, Arkaitz Kano, ez daude oraindik katalanez. Zergatik itzuli da hau eta korpus hau eta ez beste edozein. Oso labur esateko, batetik esan nuke gaztelaniaren eta hobeto Madrilen mediatizazioa dagoela tartean. Literatura espainiarraren edo sistema literario espainiarraren mediatizazio bat. Hau da, oso zaila da euskaratik katalanera zuzenean egindako itzulpenak aurkitzea. Beti pasatzen da trena nolabait esateko Madriletik, ez? Baina ez bakarrik, hartara beste autore batzuk ere agian aurki genitzakeen katalanez. Ramon Saizar Vitoria, Angel Ertxundi, gaztelaniaz daude, Alfaguarak publikatu zituen bere garaian, baina ez ziren Kataluniara iritsi. Nik uste dut bigarren faktore bat importantea da pertzepzioarena. Hau da, euskal literaturaren gainean dagoen pertzepzioa edo kanpo pertzepzioa, ez? Eta batez ere, Kataluniako kasuan hor gertatu zen aldaketa bat, nolabait esateko, ez? Ez da inbeste kalitate edo kantitate kontu bat, nik uste dut gehiago osagai soziopolitikoen ondorioa dela. Eta, gero egia da, produktu txikiak merkantilizatzeko ere betiko arazoa dagoela, ezta? Baina tira, aldaketa soziopolitiko horiek nolabait ikusezintasun batera kondenatu zuten Katalunian euskal literatura. Oso azkar esateko berriz, Atxagak adibidez obra guztia dauka katalanez, edo obra garrantzitsuena dauka katalanez, esan dezagun Obabakoaketik ia gaur arte, eta Sarrion Handia batek adibidez, naiz eta hemen bigarren postuan agertzen zaigun 4 titulurekin, badu itzulpen garaikide bat, nolabait esateko, 1986an publikatu baitzuten katalanez narrazioak, baina gero, batean desagertu egiten da 2012 urtera arte. Eta dakizuen bezala, Sarrion Handiak ez zion idazteari utzi, ez zion literatura ona idazteari utzi, ez zion saltzeari utzi, ez behintzat euskal sistema literarioan, ezta? Orduan hor osai soziopolitiko batzuk segurazki badaude, pixka bat pistaren bat ematen digutenak, ez? Eta oso labur esateko pare bat datu 1987an, hemendik gutxira Europako hauteskundeak berriz izango ditugun, Herri Batasuna bezalako alderdi politiko batek Katalunian 40.000 botu jaso zituen, 40.000 botu Katalunian, Euskal Herritik kanpo, ekainaren 10ean. Ekainaren 9ean aldiz, etak, segurazki, inoizko atentaturik hilgarriena gauzatu zuen Katalunian, 21 hildako eta 45 zauriturekin hiperkorreko supermerkatuan bomba bat jarrita. Hau da, Europako hauteskunde haien ondotik 9 egunetara. Ez ulertu hau mesedez kausa efektu gisa, esan dut ez dut esan nahi bomba batek euskal literaturan eragin zuzena izan zuenik, baina bai, segurazki pertzepzioan eragina dutela horrelako eta beste 11 gauzek, ezta? Beste ikerketa bide bat, bestela demora joan egingo zaiteta, hau esan dut. Nola funtzionatzen dute itzulpen dinamikek euskal eta katalan sistema literarioen artean? Aipatu dugu Madrilen mediatizazioa, baina gero gauza bitxi bezala, badaude pare bat euskal argitaletxe saiatu direnak Kataluniako liburuaren merkatuan sartzen, ezta? Pamiela batetik, 6 titulu itzuli ditu eta publikatu ditu katalanez, bat bakarrik bere kasa, eta 5 katalan argitaletxe batekin, Polen izenekoarekin, eta Alberdaniak guztira 4 titulu publikatu ditu katalanez. 2 euskarazko originalen itzulpenak, eta beste 2 frantsesetik, autore frantses batena eta bestea autore marokoar batena.
batena. Bi estrategia ezberdinekin. Izendatu dut Alberdarianena, inor ez da esan dute gaizki, ez hartu gaizki mesedez, baina paraxutaren estrategia hau da. Bere kasan nolabait merkatu ez ezagun batean sartu nahi izan zuela. Eta Pamilaren aldiz kolaborazio baten bitartez, bertako Kataluniako argitaletxe batekin. Hirugarren ikerketa bidea, zein izan da Katalania itzulitako euskal literaturaren harrera nolabait, ezta? Harrerarena importantea. Faktore asko noski daude jokoan, harreraren kontuan, lehenengo adibidez importantea da, adibidez argitaletxetan publikatu izan duten, eta bar. Atxagak, Kataluniako argitaletxe importantenetan publikatu izan du, Edición 62, La Magrana, eta bar, eta bar. Eta Joseba Zalbendiak lehengo adibidea berriz aipatzeko, argitaletxe askoz ere militanteago batean, pixkate minoritareago batean, bazterrekoago batean publikatu izan duela. Atxagak gauza kurioso bat du katalanez, eta da biblioteka Bernardo Atxaga izenekoa. Harreraz ari garela, nik uste du gauza esanguratsua dela. Hau da, argitaletxe bat, ez txikia, ez deusa, La Magrana izenekoa, hasi zen Bernardo Atxagaren printzipioz liburu guztiak publikatzen, hau da, asmoa zen Atxagaren liburu guztiak edo behintzat garrantzitsuenak publikatzea. 3 publikatzera iritsi zen, ez zion gehiagorako denborarik eman, ze gero talde handi batek irentsi zuen, erosi zuen RBA izeneko taldeak, baina asmoa hor zegoen, eta iritsi ziren publikatzera 3 liburu hauek. Hirugarren puntua oso azkarra aipatuta, azkena aipatzera pasako naiz, eta da zein da Katalania itzulitako euskal literaturak eskaintzen duen irudia, ezta? Hau da, itzulitako literatura horrek ze irudi eskaintzen duen, era irudi horrek estereotipo jakin batzuek jarraitzen dituen, euskaldunekin erabili diren klixe horiek errepikatzen ote dituen, edo korpus horretatik ateratzen den irudia fidelagoa ote zaion euskal literaturaren errealitateari, ezta? Eta oso azkarrari naiz, euskal gatazkaz ari garelarik batzuek aipatzen dute, euskal literaturak munduari aportatzeko dion gairik importantenetako bat izango litzatekela, ahots asko dira hori aipatzen dutenak, Jokin Muñoz adibidez, Iban Zaldu adibidez. Ikusten du adibidez, Katalanera itzuli den euskal literaturak gai hori landu izan duela. Eta zentzu horretan ematen duela irudi nahiko fidagarri bat euskarazko literaturak egin izan duenarena. Bukatzeko Bernardo Atxagaren biblioteka horretako liburu bat kopasarte hartu dut, hain zuzen ere zeru horieken itzulpena jasotzen bai du biblioteka horrek, eta hain zuzen ere liburu hori da adierazgarri bat besteak beste, katalanera itzulitako literaturak, euskal literaturak, euskal gatazkari dagokionen behintzat, nahiko irudi fidagarri bat eman duenarena. Uste dut luze pasa naizela. Luzez pasa egin naiz. Baina, bukatu nahi nuen Fernando Aranbururen aipu honekin, hain zuzen ere Bernardo Atxaga kritikatzen duelako, etaren gaiaren inguruan epel aritu delakoan bere literaturan, baina tira, gero pena da, gero egintzek eta gauzatzeek horrelako titular eta honak ez estatzea, baina tira, katalanera itzulitako euskal literaturak erakusten digu Bernardo Atxaga eta beste batzuek eta edo euskal gatazkaz hitz egin izan dutenean ez bakarrik hitz egin izan dutela, baizik eta hitz egin dutela segurazki beste batzuek nahiko luketen, baino anitzago eta ausarkiago eta hori.